Nik txistoa jotzen nuen Ormaiztiko bandan. Eta urte hartan netorren eskola pilota estudiatzea, ingreso egitea. Eta agostuan dituzi duten patinatzeko pista hori inauguratu zuen, da gainez agostuan 11an zan. Eta horreak arrezi duten, gu mutiko eskorra gainean da. Etzeon, gara hartan etzeon mutiko eskorra txistoa jotzen zuenik, eta ekarrezi duten. Eta nitzekitan ez dautu ez dakit, o ikusi ez dakit, eta handik pixkanaka, ni eskola pilotan hasi nintzen estudiatzen, eta handik pixka batea deitu zidaten, ongo nintzen ensaiatzea Sakramentuaren patioa. Detan hasi nien, txistoa jo, eta pixka dantzain, ez dakiz, eta Aita Galdona eta Salvador Garmendia, hori ziren zuzendariak, ardura duna bintzeko hori ziren. Eta gero, handik aldin gendun eta elkartu ginean Kordimarianakin, neskakin. Hasinean ensaiatzen ohargin. Ohargin beran sekzion femeninakoako, estorbu traba egiten gendun da intziguten bota. Eta joan ginean txapel fabrika. Eta guk bota gendun pareta pare bat eta tokia egokitzeko entzaiotako eta han hasi ginen. Eta gero ekarri zuten ni uste Donostiko Manolo Elkano zala, dantzari bat, oinkarikoa zen, eta, harekin ja serioski hasi ginen, ez? Eta, ni uste, egunero ordu pare bat ensaiatzen gendula. Eta, lortu zuen, talde bat nahiko, Gipuzkoa mailan, punta-puntan garai baten jarri zana, ez? Jose Ramon Arteta sartu zen, zuzendari bezala, da esan zian, ik beste zeo zein behar dek, eta Antxorenak intzigun kutsa bat, eta kutsa dantzan ni hasi nintzen, eta urte pila bat egin ditun, da zan numero fuertia. Neguan, aktuazio egitzeon, eta normalian mendia jute ginen. Mendia edo eskaladako kursuak egitean, egin ora, eta bazkaldo ondoren dantzan hasi, eta ez dakizeta, basi ez. Eta hola, ni gogoatzen nahi zola garrantzitsua bezala Urretxuko Euskal Jaia. Han desfile osoa egiten duen, gero plazan, frontoian barrenean aktuazioak, gari batean bilar zan, Iparragirrez jantzita, gitarra jotzezuna, eta azken finean zan, zer egin dezakegu Euskaldun bezala, giro hontan, ez? Da ez dakita, zan kultura jorratu, txistua eta dantza eta antzerkia eta ez dakite, gauz horiek jorratu, zertik politika egitzeon egiten gara hartan, eta nola baita hor sartuta ibili, eta zehose egingo diago, eta hola ibili ginean, ez? Medikuntza estudiatzea jo nintzen, Iruñara, eta beste urte beteo eskeneko udara hori egin nuen, eta gero utzi behar izan nuen, zertik bideo bat, euskaraz oso gutxita izan nuen gara hartan. Udaberri barrenean, Zena ni Ormaizte egiten etorrelako, baina hemengo jendeak eta euskara gutxi egiten ez. Eta gero ni hasi nintzen suelton konkursotan ateratzen, Maite Bizentekin. Da, bi atea eta biak irabazin gendun. Eta gero hirugarrena joan ginen errenteria eta eman zuten astindu bat, eta esan gendun, se akabo. Hasi zen, dantza behar zen perfektua, esan bakoitzan grazia debekatuta zion. Dana inbertzan, dena ondo eta danak oso parekatuta eta oso, pispiluakin da ensaiatzezun jendeak eta gu egiten genduen, ateatze zana eta aldan egokiena egin, baina bakoitza ez daukan grazikin, ez? Guan ikuste ditut konkursuak eta danak igola dira, danak igol dantzatzen du, danak, perfecto, ahi badio. Perfecto baino, netzako grazia beko jendia, ez? Jaiuak, ez? Pako Gorriti bat San Miguel dantzatzen, eta esan grazi berezia zukan. Ramon Vicente ere bai, esan aidian bi buelta mateko launakoan, eta gero Marcos ikusten duen, launako dantzatzen duen hanka jasotzen zuen, indar batekin, berezitasuna ematen zion, ez? Eta jendia berotu egiten zen. Artetakin joan ginean zea, Izpasterrera. Da, kaxarranka bukaerako. Da, kaxarrankan ateatzen zian, laguntzaileak zian, dantzan etzekitenak, baina kutsa euste zuenak, ez? Urdinez jantzi eta, eun pasain, eta
Eta han, ni sekula gertatu gabekua, bukatu genduan, bukatutakoan, txampona botatzen hasi zian. Jendia txampona botatzen, gu deltu ginean keskatu eta zesan nahi duta. Eta nubait, hango ohitura zan, nolabait, guztua zeudenian eta guztua bukatu zuenian, beak bere oparia eskaintze zuten eta dirua botatzen zuen kantxa, Baina hasieran digo, hain gaizki egin note dugu, ez dakit, gu jakin gabe ze esan nahi zuen harrek, ez? Ite gendun dantza eta inobetzekin ez zerre nola, jantziak nola egiten zian, jantziak egiten zian, karrera nola politiko hori, antxon karrera. Horren arreba jostunea zen. Eta horrek, bordatuak eta ez dakit, gerrikuak, bereziak egiteko, eta beha ibili izan denborazkoan lanian isilka, inoren teratu behar egite zitula. Eta Juan Ramon da maiten amaken, uste, erropa asko josizula. Hasieran beti oso ondo onartu zen, eta gero dantza batzuk sortu zituen, eskudantza eta hori denak elkarrekin dantzatzeko, eta ez mustilak atea eta gero neskak, eta ez batera dantzatzeko dantzak atera ziren, eta hola xeo hartek. Errexago, eta ni uste eta horrez gendula oztoporik izan, ez? Bai, eta frontera pasatzea, eta bueltakoan ikurriak isilka ekartzea, eta hori izan, dana. Hura, hotza joten ginean, pekatu izango baliz bezala, ez? Hango dantzatzeko eta ikurriak agertze zean eosintokitan, hori hemen ez gendu nik usten garai hartan, ez? Ez zala, nik uste garai hartan mutilen da neskan arteko izugarrizko errespetoa sortu zala. Ona txarra zen, baina mintzet bakoitzak batzekin bere tokia nuntzeon, eta nik uste, holako problema egitzen batera izan, ez? Kantatu egin bertzala, eta, kantatuko, eta, autobusean da kantatzen gendun kantak eta bi abotzeta, o hiru abotzeta, eta Jose Ramon Artetak esan zian, tu adelante. Eta ni hasi nintzen, korua zuzentzen, nere erara, esan nahi dut, deskansatzeko, ez dakit, 10 minutu, kanta batzuek egiten gendun, kantatu, eta gero, segi dantzan, ez? Baina esan zen, tarteko gauza bat, esan nahi dut, indarrondik itzun. Eta gero, gainez, iparralden eskatzen zuen folklore espainol. Udaran eta biarritzen zen Parisiko jende asko zegoen, ez? Eta orduan, ez zuen gehiegi bereizten zertzan hemengo folklorea zala, baina nastu ite zuen, bai hemengoa eta bestea. Eta danetik nahi zuen, danetik, ez? Gero herri txikitan joate bainean osokoa da, edo, esan edete, beti, han euskaldun giroa eta han hori bakarrik eskatzen zuen, baina biarritzen eskatzen zuen internazional. Ez, baina dultzaina bila jun, bai, txaparrotan hasi ginean dultzaina jotzen. Eta dultzaina bilatu gendun hor gizon bat, eta dana egosi gendun, la calle Beltrán 4, Donostin. Han bazen, dultzaina egite zituna, eta harrei barrungo limak eta eosi, eta gero guk egin gendun guretzako dultzaina pare bat, kaina egiten ikasi, eta hola hasi ginean. Lehenengo dultzaineruak hemen inguruan txaparrotan izan ginen. Eta repertorio motza, eta Iruñako, Esteliako gaiterua gonea tortzezeanen, Montero anaiak zian honea tortzezeanen, Montero anaiak bai. Aztezean, Agustinenen aurrian aztezean, Diana jotzen. Eta itezun txaparrok, orduan ardoa almazen azukan, txaparrok, da bizikletan, xestuan, garrafa jaman barrian, zinta bat ematezun. Eta jutezan, gaiterun aldamenean, obra horiek entzun, eta gero kopiatu behar, gero, han jartzezuna. Segitun konturatu zian bat emak grabatzen ari zala. Eta 300etan Diana berdina jozuten. Gero lortu gendun, repertorioa eta egin duna, baina hasieran, gero gu hasi ginen. Eta gu egiten gendun, bat eta bat kobratu beharrian txistua jotzeatik eta dultzaina jotzeatik, bat terdiko hartzen gendun eta bilak egiten gendun. Herri txikila zian, txistun Diana, goizeko 6 herritan, da 7an, instrumentuak aldatu eta Diana egiten gendun. Medikuntzan bigarrenian, han esan zaten, te quieres quedar el veranoa, aquí, gelditu. Hortarako neon, eta nik erropa ekartzen nun, alkilatuta fraka eta kopako sombreroa, Donostitik, Casa Angelita. Hemen etzen oiturai.
Ni eskola pilota etorri nintzanean, euskeraz bakarrik egiten gendun, kanpotik etorretakoak. Horren daingo bat, arregi, beste bat arribekua, eta ni domestikoa, eta bestea ez da gendua. Baina, bestela, nire kursoko tolosarrak ia inok ez zunez. Bestea, astigarrakoa, gerra. Haiek euskeraz, baina jatorrez zakitelako, baina hemen euskeraz etzan egiten. Eskan etzan egiten ez. Eske hori izan kuadrilla. Gara hartan hori izan kuadrilla. Eske egunero elkartze ginen. Nahiko gogorra, esatik, beroketa egiten gendun, titari direrora, eta zea, ariketak entre xas 4 eta entre xas 6 egiteko, eta zea, eta zuletinoa dantzatzeko, eta esan edete, asko erabili behartzala, eta, bueno, batzuek beroketak, bestiak, eta gero, torpen bat balimazion, uraz agiakin jartzen gendun. Torpena, beti zea. Nik genuen uste hori beste iraunduko zen, bueno, pixkanaka, gazte batzuek hasi ziren sartzen, gazte batzuek, eta, bueno, haiek segiko zutela, baina esan edite, baina ez nola pentsatuta izan gu, guain zein behar dugu utzi eta bestiak hartu ez. Pixkanaka hasi zen mutilak eta neskak sartzen, eta pixkanaka alde egiten, batzuek eskondu iteziala, beste batzuk ez dakize. Nere aitai txinpartako zehaz sozioa zen, horti ezarate, orduan alkate zeona. Da nere aitai txinpartan esate zion, a tu hijo le veo hasta en la sopa. O sea, hasta en la sopa zan problema. Txistua, dantza taldea, da ikusi eta hasta en la sopa le veo. Hola esate zian, Baina, haiek ez zuen onartzen hori, ez pentsa, ez zuen onartzen. Eta pentsatzen dut, bueno, hoi beste urte iraundunak, nik uste beste 40 erre xingo ditula. Beste erre xingo ditu, ez? Bai.